Gaueko momenturik garrantzitsuena iritsi da. Tirapu, ambiente pixka bat, tensioa behar dugu hemen platoan. Izan ere kontatuko duguna ez da makala. Gutarrak, 12 lagun hemen elkarren aurrean jarrita, momentuz dena ondo, momentuz arazorik ez, kuadrilla nahiko jatorra, baina gauza bat daukat zuei kontatzeko. Kuadrilla bakarra, sartu zineten aterpetxera, 12 lagunek ostatutako gutar kuadrilla, baina hori ja bukatu da. Ja ez dago kuadrilla bakar bat. Alegia, hain ondo eserita zaudeten bezala, hemendik aurrera aurrez aurre lehiatzen ariko zareten 2 kuadrilla arroxa eta urdina izango zarete. Baizea. Kotxa Broma. Serio? Alde batean arroxak, bestean urdinak. Denak elkarren artean nahastuta, zuek etzen ekiten ezer, baina... Hemendik aurrera ez dakit gaiztotu edo zer, baina ambientea behintzat aldatu egingo da. 2 kuadrilla izango zarete, elkarren aurrean leia. Argoitz, ze iruditu? Bueno, programa da, ez da... Onartu beharko dut zuek esan dagoa. Ez daukazu besterik? Olatz hitzaio gehiegi gustatu. Ez, harritu inau, ez uste inork ez gendula hoxe espero, hanbeste gauza pasatzaizkigu burutik. Nik zoz espero, nun ze, zoen bixi Koloriak, igual, bai, baino... Zoze sospetxosua, baina intzat kontatu naiz. Naomi? Puta idea, ez. Geratu nahi soko, zen. Baina ondo, bueno... Jo, baina naizta zuek 2 kuadria bezala in, gu denak bat izango. Bueno, enarak teoria ondo daki. Baina, hemendik aurrera kuadrilla bakarra izatearen abeintzat bukatu da. Ia, orduan, ez gara kuadrilla bera? Ezin gaiz, Alde batetik arroxak, bestetik urdina.